handapara horrek, behan, barrenean, azpi-azpian, daukaz hiru urtekera, zulo edo urtekera, uraren urtekerak. Urtekera horrek, ateratzen dira, urtetan dabe, txifloia esaten dut zugu euskeraz, erdera sifon, hor dire, tubo batzuk, hasikeran zabalak direnak, eta akaberan estuak direnak, ziflon da hortik urteten dau urak presiñoan. Ikusi zu, handapareak, 300 edo 400 metro kubiko ur badokoz, pixu hondi dokot, urteten dau presiñoan. Da, nola urteten dau? Urtetan dau turtujoia edo nahi baduzu esan turbinia, gaur esango honke, burginezko turbine baten, katiluetara. Katiluak dira, horako aspa batzuk, daukazanak, turtujoia borobile da, burginezkoa, da joten dau katiluetan. Da katiluak, ongo dira, ontiko erruda batek, turtujoi batek, edo turbina batek ongo ditu, behar bada, 15, 18, 20 katilu. Joten dau katiluetan, da katilua, azten da turtujoia bueltak emoten. Horretarako, turbiniak, aukin behar dau, bueltak emon, da horretarako dauka azpian brontzesko, esaten dena txorie. Da txori hori lotzen da beste baten euskara deitzen duzu opile. Hau da, horako zurutxo bat daukana, hori be brontzeskoa. Da hori guzti hori dago, esarrita maia esaten duzugu, hol baten. Segetin dut hau, hori oso importantea da, hori olori neizta lurren azpian egon, hori olori kate baten bidez jaso egin lehi edo bajatu egin lehi.